Ipupomamua hipopotamoak Euskal Lurretan barrena bidaiatu eta astero esperientzia astezin bat izatera gonbidatzen zaitu. Hipopotamo ibiltaria, hegalaria, igerilaria edo ikerlaria da, eta irakurtzea, dantzatzea, margotzea edota bestea ditu gustuko. Hipopomamuaren abenturak astero ikusi ahalko dituzue, euskara hutsez. Telebista saioa ostiraletan eskainiko dute ETB baten arratsaldeko 7:30 eta ostegunetan prime timean ETB 3. Hipopomamua hipopotamo berezia da, bere baitan, muinean, konplexua izatera ere iritsi daiteke. Konplexua baino, konpletoa. Hipopomamua hitzak saioaren ardatza izango diren kultur hitzak bere egiten ditu. Hipopomamua, ipui poema eta marrazkien mamua. Izena Bernardo Atxaganak asmatutakoa da, aspaldi. Eta, nik esango nuke irakurtzea, idaztea, marraztea, kantatzea, dantzatzea gustoko dutenentzako saioa dela. Umeendako bai, baina guraso, nerabe, zein literatura kontsumitzen duen ororentzat ere gertatuko ditu saioak hipopomamuak. Beti ere inor behartu barik, edo inori aholkuak ematen hasi barik. Zein da baura aholkuak emateko? Haur eta gazte literatura kontsumitzen dugunontzat. Eta dugunontzat esan etenean da haurrak, gazteak, gurasoak, liburuzainak, irakasleak, eta bar, ez? Zertaz hariko da hipopomamua telebista saioa? Aurrek ere irakur dezaketen literaturaz. Aurrek ere, ez da aurrentzat bakarrik. Liburuei buruzko aholkuak emango ditugu, aholku asko emango ditugu, eta beste batzutan liburuak aztertu egingo ditugu. Haur eta gazte literatura sozializatzeko nahi horretan, gaztei bideratutako literatura eskola eremutik atera eta gizarteko beste alor batzuetara zabaltzea gura da akzioz betetako saio horrekin. Hipopomamuak zuk ipuinekin goza dezazun lortuko du. Oso programa, akzioz betetako programa bat proposatzen dugu, eta lujozko kuadrilla bat osatu dugu. Ikusi zue, ingo duguna da literaturaren munduko jendea, pintura, eskulturaren jendea, zine munduko jendea, Andres Gostin, Manu Muniategi handiko etxea, artista, pintura, eskultura, en fin. Hoiet denak lagunduko digute gai bati buruz, aholkuak eta azterketa horiek egiten. Telebista platoa oso gutxi irabiliko dugu, bakarrik ipui kontaketak egiteko garaian, programaren bukaeraldea. Eta erakutsi nahi ditugu Euskal Herriko kultur eta aisialdia zentruak. Ingo duguna da literaturarekin lotu. Familientzako planak badira bestela ere, eta guk ingo ditugu erakutsi eta literaturarekin lotu. Gipuzkoako Foru Aldundiak, Kutxak eta ETBek elkarlanean eta Bizkaiko Diputazioaren laguntzaz egin duten saioak 25 minututako tartean ekarriko ditu astero proposamenak. Hipopomamua ezagutzaz jantzitako hipopotamoa da, eta hark eramango gaitu kulturaren olatua lagun gure herrietako literatur unibertsora. Saio ibiltaria izango da beraz. Nagore Aranburu aurkezlea, herriz herri ibiliko da hipopomamua lagun liburutegi eta kulturazpiegiturak ezagutzen. Astero gai nagusi bat landuko da saioan, gaiak askotarikoak, munstroak, txokolatea, trena, piratak. Ipuingintzaren edo ilustrazioen gainean elkarrezketak ere egingo dira astero. Inoiz monografikoak ere bai. Eta saio bakoitzaren bukaeran ipuin kontaketak ere bai. Horiek, aktore, idazle edota jende ezagunaren eskutik beti ere. Teknologia berriak eta aro digitala gure egunerokoan protagonista bilakatzen ari diren honetan, nolabait filosofia horretatik urrundu eta irudimenari egan egiteko bideak irekitzea ere bada saioaren helburuetako bat. Gaur egun badirudi mundu digitalak oso pertsona eta gehien bat haur eta gazte pasiboak, hartzaileak sortzen ditula. Hau da, ordenagailuz ikusi dezakete, imaginatu dezaketen da, baina askoz ere gauza sofistikatuagoak. Eta iruditzen zaigu horrek ekar dezakela galera bat. Zentzu hortan oso interesgarria da
imaginazioa lantzea, sormena, irudimena lantzea, eta hain zuzen ere, hori aurretan iten balima da, seguru asko gero hor sortuko da, neurona, berrikuntzarako prestatutako neurona asko egon daitezke, eta hori hasten gara aldagai produktibo eta hitz egiten. Kontuan hartzen baldin badugu, irakurtzaletasuna bultzatzea duela, eta literatura eta gure ipuiak helburu nagusi bezala, pentsatzen dugu, internet eta teknologia aurreratuak mendratzen gaituzten garai honetan, ez dela desafio makala, ez da? Haurrak izango dira beraz Ipupomamua saioko protagonistak. Haurrak eta ipuinak, liburuak, marrazkiak, artea, literatura. Eta nola ez, euskara. Euskarak bere modu eta toki desberdinetan adierazi behar du euskaraz bizitzea posible dela, eta leno baita ere Angelek esaten zuen bezala, inor behartu gabe euskaraz goza daitekeela. Baina Ipupomamua ez da telebista saio soil bat bakarrik, baizik eta etorkizunean sortuko den Ipupomamua parkearen atari izangura du. Hain justu, Ipupomamuaren proiektu orokorra ipuinaren inguruko parke bat sortzea da. Zeina ipuinak entzun, antzestu, irakurri, ikusi eta bizitzeko tokia izango den. Ipupomamua telebista saioa beraz, etorkizunean eraikiko den parke horren aurkezle aintzindari izango da. Bere jatorrian badago baita ere beste egitasmo bat, toki fisiko baten egitasmoa. Toki fisikoa non, Angelek esan duen bezala, ipuia, poesia, marrazkia, mamuak biziko diren. Egitasmorrek ibilbide luze bat darama, Gipuzkoako Foru Aldundiak lideratzen du, erakunden aldetik. Eta bidean, ibilbide hortan, kutxarekin egin du topo, eta nolabait Gipuzkoako Aldundiak eta guk partekatzen dugun agendan, gai hori badago, eta gai hori aurrera eramateko borondatea daukagu. Baina bitartean, Ipupomamua toki fisikoa bihurtzen da bitartean, iruditu zaigu dagoeneko bizitzen hasi daiteken zerbait badela, eta horri eman diogu horretik telebista saio honen forma. Helburuak eta erronkak akaso handigiak dira, baina dudarik ez dago proiektu honekin irudimena landu nahi degula, eta irudimena badaukagu.